Egunon, askoa. Egunon. Euskal Herrian jende gutxi egongo da flamenkotik bizi dena, horietako bat zu zara. Bai, sorte hori daukat, bai. Klaseak ematen ditut, egiten ditut ikuskizunak, flamenko tradizionala, gero daukagu ere berriketan, flamenkoa eta txalaparta fusionatzen duen proiektua. Zer da flamenkoa zuretzat askoa? Bueno, niretzako da kriston pasioa, egunero borrokatzeko gauza, beti daukazu aurreratzeko gogoak, gauzako beto egiteko gogoak, eta etxako da nire momentua, inork lapurtu ezin dezakeen gauza bat, niretzako oso kriston terapia da, eta oso ondo sentitzen naiz dantzatzen. Flamenkoak badu horrelako sentimentu eta pasio berezi bat, ezta? Bai, niretzako bai. Barrutik dantzatu behar da. Bai, takit bai, flamenkoa dauka puntu pasior, puntu bat. Nik uste dut flamenkora apuntatzen den jente guztia, niretzako gauza hori dauka. Eta gero hori nola atera, hombre, ordu asko sartu behar dituzu, eta baina niretzako pasio hori zuk esaten duzuna, jende guztia dauka. Euskaldunak animatzen gara flamenkoa dantzatzera? Edo jarraitzen dugu tradizionalak izaten eta euskal dantzak egiten? Gero eta gehiago animatzen da jendea, bai, gero eta gehiago. Zein da zure ikasleen perfila? Denetako jende mota, badator jende helduagoa, badator jende gazteagoa, badator jende punkiagoa. Energia hutsa zara, askoa? Fiskat, bai. Batzutan kontrolatu behar dut eta kostatzen zait, baina bai. Flamenkoa ondo ikasteko zenbat denbora behar da? Edo zerotik ikasteko, adibidez, nik sekula ez dut flamenkoa dantzatu. Gai izango nintzateke zerbait pasuren bat ikasteko edo? Bai? Niretzako gogoak badituzu ikasi dezakezu nahi duzunean. Gogoak eta ilusioa da mundua mugitzen duena. Eta gainera, beitu, orain dugu klasea. Saiatu zaitezke. Noski. Eta beste sorpresatxo bat daukat. A ber. Porque beitu, ditut zapatak zuretzat. Bueno, ez daukat aukerarik orduan. Hori, ezin dezakezu ez. Klasea oraintxe bertan, zapatak baita. Hori da, eta horrela frogatzen duzu. Noski. Eta ea animatzen bazara. Jaio! Bat, hiru, lau eta bost. Bai, geratu gara hemen? Orain? Eta bi, gehiago, bat. Bi eta erantzun behar duzu honetik. Bat eta bi eta Ya la amanece, se ve llama aurora. Ya la amanece, Mi corazón se enamora, que se enamora, que se enamora. Mi corazón se enamora. Ya la amanece, se